Grabatzen ari garen unean, gaueko 11:03 diren honetan, bihar hasiko den binagako txapelketa nagusiko 12. Jardunaldiaren pronostikoak emango ditugu eta baita noski jardunaldia aztertu ere eskupilotari dagokio txapelketa hau eta goazen lehenik eta behin sailkapena errepasatzera. Jaka eta Mari Ezkurrena daude sailkapenaren gorenean 9 punturekin, Peio Etxeberriak eta Zabaletak eta Artolak eta Imazek 7 dituzte, Peñak eta Albizuk, Altunak eta Martijak eta Elordik eta Rezustak 5, eta azken 2 postuetan daude Ezkurdia, Tolosa eta Laso Aranguren 3 punturekin. Beraz, jardunaldi oso zirraragarria datorkigu aurretik eta bikote guztiek asko jokatuko dutena bertan. Lehen norgehiagoka bihar izango da, Amorebi eta Etxanoko pilotalekuan, Lasok eta Urrutiko Etxeak jokatuko dute Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka, eta hemen berrikuntza nagusia lehengo astean izan zen, Mikel Urrutiko Etxearena dakizuen bezala, baina bigarren jardunaldiz jarraian jokatuko du Zaratamarrak, izan ere Aitor Aranguren oraindik ez da guztiz osatu. Hemen favorito Garbixamarrak izango dira Peio Etxeberria eta Zabaletak atzean agindu egin beharko luke, naiz eta azken unera arte zalantza izan den Etxarrendarrak gaur arratsaldean ipini du komunikatua aspe pilotak esanaz Jose Javier Zabaletak bihar Amorebietan jokatuko duela, baina nahiko azken momentuan izan den komunikatua izan da, eta ikusiko du ea zein formatan dagoen. Gainera lehengo astean etzen telebista zemana izan, baina Lasok eta Urrutiko Etxeak norgehiagoka oso zaila atera zuten aurrera, eta batez ere atzean egongo da noskigako, atzean teoria mailan Zabaletak agindu egin beharko luke, baina egia da Peio Etxeberria aurrean ez dugula oso fin ikusten, eta Unai Laso azken norgehiagoketan ongi jokatzen ari da, Durangon behar bada ez zuen noski bere egunik onena izan, baina orokorrean ongi jokatzen ari da, eta espero baino irekiagoa da norgehiagoka, naiz eta Peio Etxeberria eta Zabaleta irtengo diren favorito. Lasok eta Urrutiko Etxeak bai edo bai irabazi beharra daukate azken bi geratuko lirakeen bi jardunaldi horietan aukera txikiren bat izan nahiko balute, oso txikiren bat izan nahiko balute, eta galdu ezkeroia da txapelketatik kanpo leudeke, eta aldiz Peio Etxeberriak eta Zabaletak oraindik ere ez dute bermatuta bigarren postu hori, baina egia da irabazi ezkero oraindik ere Artola eta Imazen menturan egon beharko lirake noski, baina aurrera pauso handi xamarra emango luketela bigarren postu horretan finkatzeko, eta oraindik ere aukera urriak badira ere lehen postu hori eskuratu ahal izateko. Larunbatean Iruñeko Labriten jokatuko dute Ezkurdiak eta Tolosak Peña eta Albizuren aurka. Hemen Peña eta Albizu irtengo dira favorito, asko jokatzen ari dira azken norgehiagoketan. Jonander Albizuk norgehiagoka bat utzi egin behar izan zuen, Josu Eskirozek jokatu zuena, baina geroztikan sekulako bi norgehiagoka jokatu ditu, bata Elordi eta Rezustaren aurka eta bestea Laso eta Arangurenen aurka, oso ongi jokatu du bietan, eta Peña oso une gozoan dago, eta horregatikan favorito nabarmen xamar irtengo dira Peña eta Albizu. Ezkurdia eta Tolosak Getarian erakustaldia eman zuten, baina geroztikan nahiko berde ikusten ari gara Gipuzkoarrak eta Nafarrak osatzen duten bikotea, eta Ezkurdiak eta Tolosak galdu ezkero ere iaia agur esango liokete txapelketari, eta aldiz Peñak eta Albizuk irabazita, noski Artola eta Imazen eta Peio Etxeberria eta Zabaletaren emaitzen menturan, oraindik ere bigarren postu horretarako aukera txikiren bat izan lezakete. Iria Zabalen larun batean baita ere Elordik eta Rezustak Artola eta Imazen aurka jokatuko dute. Kasu honetan Artola eta Imaz irtengo dira favorito, oso une gozoan dagoen bikotea, Imaz atzean asko jokatzen eta Artola aurrean inoiz baino konfiantza handiagoarekin. Lehengoan berrian egin zioten elkarrizketan irakurri genion, nola bere unerik
gozoenean ikusten zen eta arrazoi faltik behintzat ez zuen aleiarrak. Atzean rezustak beste aurreko norgehiago eta baino gehiago agindu beharko du eta gutxiago galdu, izan ere Imaz kolpea bizi tiratzen ari da txabelketa honetan zehar eta Artola eta Imaz favorito irtengo dira. Eta 8. puntua lukete, 2. postuaren borroka horretan bete-betean segiko lukete. Aldiz, Elordik eta rezustak irabazi ezkero jada playoffak ziurtatuak lituzkete, baina oraindik ere galduta aukera txikiren bat izan lezakete kanpoan geratzeko, naiz eta nahiko eskura daukaten 3 norgehiagoken faltan bat irabaztearekin nahikoa izango baitute teoria mailan. Jaka eta Mari Ezkurrena Zabala eta Martijaren aurka, hemen Javi Zabala izango da, berrikuntza nagusia, Sestaon aurreko batean jokatu zuen, Zabaletarekin Peña eta Albisuren aurka, orduan irabaztea egokitu zitzaion, orain beste testu inguru oso ezberdin batean jokatu beharko du, kasu honetan aurrean izango duen bikotea izango delako jotzailea, Jakak eta Mari Ezkurrenak osatzen dutena. Mari Ezkurrena aurreko jardunaldian jokatu gabe berriz ere itzuliko da, eta Eri Jakak lehengoan erakutsi zuen sekulako momentuan dagoela, Eskirozek ere oso ongi jokatu zuen Lauriten, baina Eri Jakak aparteko norgehiagoka jokatu zuen Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka, eta eurak izango dira favorito, Jaka eta Mari Ezkurrena, jada lehen 2 postuak bermatzeko, eta Zabala eta Martija, kasu honetan Altuna eta Martija bikote titularrak, ia sailkatuta dago, baina esaten dugu, oraindik ere aukera txikiren bat izan dezakete kanpoan geratzeko. Hauxe beraz, jardunaldi honen inguruan esan behar genuena, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur!